Kaixo, bideo honetan Google Classroom plataformaren tour gidatu bat egingo dugu. Helburua da erabiltzaile berriek plataformaren egitura eta funtzionamendu nagusia modu argi eta praktikoan ulertzea. Classroomera sartzeko Google kontu bat behar da. Behin saioa hasita, hemen ikus dezakegu hasierako pantaila, non gure ikastaro guztiak txartel moduan agertzen diren. Goiko ezkerreko menuan navigazio orokorra dugu. Eta eskuinean gure profila. Bideo hau pantaila grabazio bidez egin dut, pausoz pauso, azalpenarekin, erabiltzaileak erraz jarraitu ahal izateko. Ikastaro batean sartzen garenean, goiko aldean hainbat atal nagusi aurkitzen ditugu. Lehenengoa, tabloia. Non irakasleak mezu orokorrak, oharrak eta iragarkiak argitaratzen dituen. Atal honek komunikazio orokorra erazten digu. Bigarrena, irakasgelako lana. Non atazak, materialak eta jarduerak modu antolatuan agertzen diren. Hemen ikasleek beren lan guztiak aurkitu eta entregatu ditzakete. Hirugarrena, jendea. Non ikastaroan parte hartzen duten ikasleek entregatutako lanak, jasotako notak ikus ditzazkete. Azkenik, kalifikazioak atala dugu. Hemen ikasleek ikasleek entregatutako lanetan jasotako notak ikus ditzazkete. Atal hau oso garrantzitsua da, ikasleek beren errendimendua modu jarraituan antolatzeko eta kontrolatzeko aukera ematen duelako. Antolaketa argi honek navigazioa errazten du eta ikaskuntza egituratua bermatzen du. Orain, ataza batean sartuko gara. Hemen ikus ditzakegu argibideak eta entregatzeko epea. Ikasleak gehitu edo sortu aukeraren bidez dokumentu bat igo edo zuzenean Google Docsen sortu dezakete. Behin lana prest dagoenean, entregatu botoia sakotu behar da, goian eta eskuinean dagoena. Nire kasuan, irakaslea naizenez, ezin ditut bi botoi hauek ikusi. Gainera, ikasleak iruzkin pribatu baten bidez, irakaslearekin komunikatu daitezke, hemen behar. Urratsez urratseko prozesu honek nahasteak saihesten ditu eta autonomia sustatzen du. Kalifikazioak. Ikaslearen lana atalean, ikasleek kalifikazioak modu gardenean ikus ditzazkete. Hemen. Itzulitako ataza batean sartuz, irakaslearen iruzkinak eta jasotako nota ikus ditzazkete. Horrek feedback jarraitua ahalbidetzen du eta ikasleak bere aurrerapenaz jabetzen laguntzen du. Ebaluazio sistema honek ikaskuntza prozesua du helburu. Prozesua hobetzea du helburu, barkatu. Jakinarazpenak eta aurrerapenak. Hemen, ikasgaietan egitekoak atalean ikasleak pendiente dituen jarduerak ikus ditzake. Jakinarazpenak pertsonaliza daitezke ezarpenetan, ailegatzeko edo ez ailegatzeko. Horrek denbora kudeaketa eta antolaketa pertsonala hobetzen laguntzen du. Integrazioa. Classroomek integrazio zuzena dauka Google Drive-ekin. Docs eta Meet bezalako tresnekin. Horrek materialak partekatzea eta online saioak egitea errazten du. Tresna digitalen arteko integrazio honek ingurune digital bateratua sortzen du. Adibidez, hemen esteka bat sortu daiteke Google Meeten bitartez sesioak izateko. Adibidez, ikastetxea itxita baldin badago elurte baten bitartez edo bidez. Segurtasuna eta irristagarritasuna. Plataforma Google kontuen bidez babestuta dago. Eta datu pertsonalak segurtasun neurrien bidez kudeatzen dira. Gainera, hainbat hizkuntzatan erabil daiteke eta irrisgarritasun aukerak eskaintzen ditu. Horrek erabiltzaile guztientzako sarbidea bermatzen du. Azkenik,
Google Classroom plataformak ikaskuntza antolatzeko, komunikazioa errazteko eta ebaluazioa kudeatzeko tresna eraginkorra eskaintzen du. Bideo tour honek plataformaren egitura nagusia eta funtzionamendua modu argi eta praktikoan erakutsi ditu. Eskerrik asko eta